Kaixo Gorka, gu jakintza ikastolako laugarren mailako ikaslea gara. Aurten ikastolan hezurrak eta muskuluak ari gara lantzen. Gu badakigu zu fisioterapeuta zarela, eta horregatik elkarrizketa bat egin nahi dizugu. Ezertan hasi baino lehen eskerrak eman nahi dizkizugu zure denbora librea eskaintzeagatik. Horregatik. Oraindik galdera batzuk egingo dizkizugu. Zer da fisioterapeuta izatea? Fisioterapeuta izatea da, muskulotako minek eta ezurretako minek, artikulazioetako minek, sendatzen dituen profesioa da. Zuk zergatik uste duzu jendea zure ganatortzen dela? Alde batetik, jende pilo batek min asko dauzulako. Bizkarren, belaunetan, gerrin, eta bestaldetik, jendea minekin ez egoteko, juten da fisioterapeutaren gana, sendatzeko, ez da? Hona zertartzen da, gehiago? Aurrak edo entxak? Helduk. Hombre, gehien bat helduk. Ume baita atortzen die batzu, baina gehien bat helduk, bai. Eta zertartzen die gehiago? Kirola aite dutenak edo ez duten aiten? Kirolarik, gehien bat. Kirolarik. Pixka danatik etortzea, baina hola generalen gehiena kirolarik. Hain gehiago galderatzen mozizuerak. Bale. Gure adinean kirolagin aurretik ze luzaketa egin behar ditugu? Bida, kirolain aurretik ez egin behar luzaketak. Egin behar da ondo berotu. Ondo berotu, korri pixka bat egin, 5 minutu korrika egin, eta korrika egin ondoren, indaitezke luzaketak, baina muskuloa hotzen, zuk direktamente luzaketak ez da oso nahitia. Hobe da pixka berotzea, eta gero luzaketa batzuk egitea. Nolatan hasi zinen fisioterapeuta izaten? Ikaslean nintzenen guain dela urte batzuk, gustoko nuen, beti karrera hoitea gustau egin zitzaian, eta kirol mundue beti gustau izan zait, eta horrela, erabaki nuen karrera egitea, gero lanen hasi nintzen lehenengo ziklistakin, ziklismo mundu nibili naiz urte batzuk, gero osakidetzen baita, eta gero hemen. Eta hola, zer hasi nintzen? Zenbat urteekin hasi zinen lanean? Lanen, 21. Orain honek, batzuk. Zer da zure lanatik gehien edo gutxien gustatzen zaizuna? Gehien gustatzen zaitena da, adibidez, norbait etortzen baldin bada min batekin, adibidez, lepoko mine. Ni saiatzen naiz, sendatzen, nire masajekin, estiramentukin, eta bar. Eta gehien gustatzen zaitena da, urrengo konsultan etortzea eta esatea, jode, ze ondo indiazun. Kriston minen euken eta jurintza idenak. Hoi da, gehien gustatzen zaitena. Eta gutxina gustatzen zaitena, lan guztietan bezala beti are gauz txarrak, ezta? Ordu asko sartu behar diela. Danak inezin dezu asmatu, eta batzui ez dira sendatzen, da, hoi. Zer egin behar da ez lesionatzeko? Ez lesionatzeko? Ez da erresa, Ez da erresa ez lesionatzea. Batez ere, kirola eman imazu ez da erresa ez lesionatzea. Importantea da prebentzioko ariketak itea. Beroketa honak, luzatu ondoren, da... Adinenekin ze kirola egin marka genuke? Pixka danetik eta gustatzen zaituena. Oso ona da, igariketa, koordinazioa eskolatzen da, baina pixka danetik. Guainik ere kaldera batzuk egingo dizkizu. Gustatzen nahi zaizu zure lana? Bai, asko gustatzen zait. Bai. Lana? Lehen esan daten bezala, beti gustatu izan zait kirol mundu, eta hola. Eta kirolari asko tratatzen dituten, lesio ezberdinak, ez da? Eta batez ere, kirol mundutik aparte gustatzen zait asko, jendea, ni saiatzen nahi bintzat, jendea sendatzen o bintzat hobetzen. Hoi da gehiena gustatzen zaitena.
Egunen zenbat paziente etortzen dizu dagana gutxi gora bera? Ba, gutxi gora bera, goiz atxaldea kontauta, 20 ingurun. Más o menos, gutxi gora bera. Ba, lehenengo pixka da korrika egin, 5 minutu edola, eta gero ondore luzatu. Baina muskula hotze luzatzen badezu, arrisku gehiago da lesionatzeko, alderantziz baino. Bai. Asko kostatzen da zaizu beste mine konpuntza? Bueno, batzutan bai. Ni saiatzen naiz denakin asmatzen, baina denakin ezin dut asmatu. Eta bai, min batzuk beste batzu baino horrexago konpontzen dira, baina bai, kosta bila pixkat. Eta generalen zemin dakote? Honea etortzen dinak? Ba, asko bizkarreko minek. Lepoa, lumbarrak eta hola. Eta gero kirolarik, tendinitisek, belaunen, txorkatien, da hola. Gero zaindiratu baita muskulotan, eta holako lesio gehienat. Zule nola esan duzu zerela zaintiratu? Bai. Zer da? Zer da hoi? Adibidez zu korrika aizea, eta hemen bikitan, emateizu pintxazo bat, plas! Eta horrek ez dizuzten jarraitzen, ezta? Hoi normalen izaten da, muskuloa behar da baino dio estiratzen da, eta horregatik ematen domine, eta ez duzten jarraitzen. Esaten dena erderaz tiroi bat ladagun tiron? Hori, da. Bai, berdina. Hangar zira horaka. Hola. Bai, jarri behar da koska baten kontra, eta jarri behar da horrela. Igotzen bali mazaizu dizkioa, hemen atzekoa, jarri behar da horrela. Beti behar da igotzen da muskuloa luzatu. Eta igotzen bali bada adibidez hemen kuadrizesa, hemen behar da horrela. Hoixe. Bai? Vale? Bai. Asko kostatu altzaizu negozio egitea? Hombre, bai. Hasi nintzen, pentsa, hasieran, txirrindularekin lan egin honen, hasi nintzen masajek ematen nire logelan. Nik nire amanetxen, loiten logelan, jarri nun kamila bat, eta han ematen nien txirrindulari, eta ez da une, eta hola. Gero pasatu nintzen, beste etxe batean. Zu bezatzen duzun toki hartan. Eta hor, egon nintzen beste denbora bat, eta pixkana, gero baino uztaien, honea etorri nahi. Zer etorri zeunea? Toki honen daulako, eta... Ondigo dalako? Bai, pixkata ondigo dalako. Bai. Taman ikusten da politxoa dala. Hau politxoa da, bestea baino? Bai. Karo, eske hau dau jarrita ontako bakarrik. Como teknologia aurreratu dala. Bai, hau dau jarrita ontako bakarrik. Bestea zan, pixkana zibarrako ez du aldezun bezala, eta neuken, etxe bateko salan, eta... Bai, kosta bila. Hemen ez dira, gauzak zerutik etortzen. Pixkana egin behar dira gauzak. Bai. Karrera itxeko, gustatzen zaizuna, ez bakarrik fisioterapeuta. Asko ikasi beharrako ez du. Eta importantea da gustatzea. Zatik gaitze bali bazea ikasten eta ez bali bazaizu gustatzen, gehiago. Bai. Oso importantea da gustatzen zaizuena itea. Eta ordu asko sartzea, klaro. Zatik gero, lanen asentzane baita ordu asko sartu behar dira. Bai. Asko zatia guztiagatik eta bestia arte. Ez horregatik.